Zure izena? Mike. Mike. Ni Schweiz. Ongi. Urte askotako. Bai. Bai. Mike. Bai. Edo Michael. Mike, Mike, Mike. Mike. Mike asekas. Baina Mikeleti dator edo? Ez. Mike. M-A-I-K. M-A-I-K. Bai. Baina dene gian hola dukazu, Mike? Bai, bai, bai. Ego zer erakusten dizu. Bai? Ego zer dizek. Nintxe dakat. Hemen ikusten dut, M-A-I-K. Bai. Mike. Bai. Ust, enuen sekula entzun. Nungoa da izen hori? Australia. Australia? Bai. Baina zu Australiako zara, edo es. Familia, edo... Ez, ez, errez. Guraso kaukeratu zuten izen hori? Ez. Nork aukeratu? Neuk. Zuk? Bai. Nola aukeratu zu zuk izena? Ba, mutiltran zena itzen, ez, esan nuen behar dut izen bat, ni neuk representatzeko eta nire burua representatzeko eta Mike aukeratu nu. Mutiltran zara? Bai. Eta zuk zeuko aukeratu zenuen zure izena? Bai. Mike? Bai. Gurasoekin hitz egin da edo? Hasieran gurasoei esan nien, ba, aukeratzea izena eta bar. Beraiek? Beraiek, ez zuten nahi, eta esan nien, ba, aukeratuko dut nien. Eta orduan hasieran aukeratu nuen Michael. Michael? Orduan zen serio egia eta esan nuen, buf, eta nina ez pixka, tezakit. Ez nahi serioa. Orduan, serioa? Orduan Mike aukeratu nuen azkenan. Mike? Bai. Eta horrekin gelitu zinen? Bai. Eta gurasoek zer zioten? Ba, hasieran aita Mikel du izena, bai? Eta nahizun Mikel bera bezala. Aitak? Bai. Eta ni esan nion, aukera galdu zu ja da. Zasuk aukera eman zenion? Eman nion aukera hasieran, baina orain Mike da eta horrelan da. Eta Mike geratu da. Eta posik izanak? Bai, super posik. Mike, eta hoin, nora zindu zen? Txera musika pixka jotzera. Musika jotzera? Bai. Musika jotzen duzu? Bai. Ze instrumentu? Bat baino gehiago jotze ditut. Bat baino gehiago? Lokalen batera daukazu edo? Ez, ke ba, etxeko leku desberdinetan jotzen ditut. Etxeko leku desberdinetan? Erakutsuko ezkiazu? Bai, noski. Bai? Bai. Zeko zeinak epatik? Bai, noski. Gerti dukidot ilusua. Unbiz izala? Handik? Handik, bai. Bai. A ber... Ai, bai, bai. Hau ez zor. Probatu eserita, taran bat emizut, bai. Bai? Ama, ama. Apa, apa, bai. Apa. Ego, ego. Hemen da. Listo? Bai. Skater profesional. Txiku. Basi. Esan diazu instrumentu bat, baino gehiago jotzen duzula. Bai. Adibidezen? Lehenengoa gitarra, bian. Gitarra? Bai. Ados, da gitarra non jotzen duzu? Logelan. Logelan? Bai. Hau, basi. Gitarra? Bai. Gitarra jotzen duzu? Bai. Noiz jotzen duzu gitarra? Barnera begira noanean. Barnera begira zadonean? Bai. Osa, intimoago edo? Intimoago, bai. Gelan babestuta sentitzen naizelako. Babestuta? Hemen, zu bakarrik jotzen duzu hemen? Bai. Atea itxita? Bai. Eta babestuta sentitzen zela? Bai. Intimitatean? Bai. Ados, ados. Zer behar jozen ezake? Bai, eski, bai. Ze joko duzu? Zurekin batera. ETS taldeana? Bai. Ados. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure harimak. Ta amestuko dugu hauean, orain nien itzen zaiuna. Egunako beak bai dira zurekin batera. Zurekin batera. Bravo! Zer ezta instrumentu jotzen duzu? Pianoa, ba, agian seguruago sentitzen nahi zenean. Eta nuk jotzen duzu pianoa? Etorri nirekin ikusiko duzu orain. Bazen. Ojo, hau da pianoa, Mike? Bai, hau da. Hau zeleku da, Mike? Egongela. Egongela. Eta hemen jotzen duzu? Bai, hemen txe. Eta, izan diazu pianoa jotzen duzula, zure burua seguruago zaudenean. Bai. Zergatik? Ba, hemen ez dagoelako intimitaterik. Etxeko daudelako hemen dik eta handik. Ja, karo, esan nahi du beraz, jendeak? Entzuten duela. Eta hortarako gombar duzu? Seguro, seguro. Un seguro zaude? Bai, orain. Bai? Bai. Zegoen jaren entzule bat daukazu. Jai. Gitarra jotzen duzu gelan, bai. Piano egon gelan. Bai. Ze instrumentu daukazu? Bateria. Bateria? Bai. Garajean edo? Ez. Zukaldean? Ez. Berakutxuko diazu? Bai. Bai? Gazen. Jo. Gora, jombara gara. Jambaran? Ez. Maik, leku hau zer da? Gurasoen logela. Bateria jotzen duzu gurasoen logelan? Ez.
Gurasoen komunean. Gurasoen komunean? Bai. Ojo! Osa, komuna, komuna. Bide, komuna, bai. Eta bateria? Bai. Zergatik bateria komunean? Ba, hemen bakarri sartzen zen. Etzen beste inunka bitzen? Ez. Maik, ez dizu galdetu noiz jotzen duzun bateria, o ze sentimentu daukasunean, edo... Amorrua duanean gehiago. Amorrua? Bai. Esan nahi du? Desestresatzeko edo lasaitasuna eukitzeko. Ados, desestresatzeko? Bai. Erakutsiko zuniake? Bai, noski. Kaskoak jarriko ditut, agian... Nola? Kaskoak. A, kasko jartzen duzu? Bai. Da hola kentzen duzu estresa. Bai. Hauzo da? Kaja. Kaja flamenkoa? Bai, kaja flamenkoa, bai. Sekulamen du horik eroen duzu, norbaitekin? Ez, niz ez. Ez? Ez. Egin modugu duo bat? Bale, bai? Perfecto, bai. Komunea jarreta, lehenengo aldia izango da, komun baten musika jotzen duela. Beti dago lehen aldi bat. Ah, ze, kaina, kaina. Bai. Ba, venga. Di, ta iru.